Ez dago zalantzarik, oraingo hau lan erreformarik gogorrena dela. Izan ere, sekula egin den ez legezko erasoa izan da langileen eskubideen aurka. Aurrerantzean, lantokietako lan baldintzak erabakitzeko ahalmena osorik enpresarien esku geratu da. Ondo baino hobeto dakigu zein den erreforma guzti horien azken helburua. Lehenengoa, enpresariari botere handiagoa ematea. Bigarrena, langileak diziplinatzea eta beldurra eragitea. Eta hirugarrena, negoziazio kolektiboa desitxuratzea. Horiek horrela eta egoera den bezain zaila izanik ere, ELA sindikatuan 3 ildotik egingo dugu lan. Lehenengoa, alternatiba sozial eta ekonomiko baten alde egitea. Bigarrena, mobilizazioa. Hori baita, uzten diguten tresna bakarra parte hartze sozialerako. Manifestazioek eta greba deialdiek politikak aldarazteko ezinbestekoak izateaz gain, aurrera egiteko indarra eta konfiantza ematen dizkigute. Bai eta jendea gure proiektura erakarri ere. Hirugarrena, enpresa sindikaltzea. Zeren dena araugabetzeko joera nagusitzen ari den honetan, funtsezkoa da gure posizioa sendotzea enpresetan. Aurrerantzean, sindikatutako enpresetan baino ez da enplegu duinik izango. Horregatik, guztiagatik, dei egiten diegu Durangaldeko herritarrei martxoaren 29an greba orokorra egitera. Eta egun horretan Bilbon 9:30 Jesusen bihotzan eta 12 laurden gutxitan Deustotik irtengo diren manifestazioetan parte hartzera. 9:30etako manifestazioarako autobusak jarri ditugu sindikatotik. 8:00etan Elorrion eta Ermuan. 8:30etan Durangon eta Gernikan. Eta 9 laurden gutxitan Zornotzan. Eta Bilbon egun hortan egingo den 12 laurden gutxitako manifestazioarako ere autobusa jarri ditugu. Eta hauen ordutegiak hauek dira. 10 eta laurdenetan Elorrio eta Ermun. 11 laurden gutxietan Durangon eta Gernikan. Eta 11etan Zornotzan. Nahi duten pertsona danak Bilborako manifestaziorako autobusak hartu, mesedez edozein herrietako elako lokaletan deitu eta izena eman. Eta bukatzeko, jakinerazi nahi dugu arratsaldez ere manifestazioak izango direla Durangaldeko herri desberdinetan. Eta hauetan ere parte hartzera gonbidatzen zaituztegula.